Agurterdi berriro Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi, bigarren txandako ontziak hementxe dira epailen agindutara kokatzen eta lehen kaletik lekitxarrak izango ditugu, bigarrenetik etxeko arraunlariak, Busturialdea Elantxobekoak, Orio favorito Garbia hirugarrenetik eta laugarrenetik Santoña, eta hortxe dituzue prestaturi jadanik arraunlariak, posizioa zuzentzen etxeko gorriak, eta tartetxo hartuko dugu Igor Makazagaren hitzak pantailetara ekartzeko. Igor Makazaga dugu aurten Oriotarren entenatzailea, arraunlari ere bai, Pasaidon Ibanetik Oriora hortxe arduradun bezala orain ziklo berri honetan, eta hauxe da Euskal Telebistari esandakoa. Galdutako maila berreskuratzea da, ezta hortako udara guztia ondo bardeu, hortarako horreneko bitan egon bar da, proiekturako salkatu barra dago, eta hori da batipat helburu guztien gainetikan dagoena, ezta. Hori da batipat lortu bar duguna, eta gero handekan aurrera gerokoa. Hor da beraz, erronka Oriotarrentzat, erronka handia, eta arraunlariak kokaturik, eta bigarren kaletik orantxe kokatuko dira Elantxobekoak, Arturen dute patroilanetan, eta estatxa hartu eta kokaturik da jadanik epaileen agindutara. Ez dago gaur arazo handirik Ibon Gaztañazpi, behar bezala kokatzeko. Erne, lehorretik bandera txuria, eta uretako epaileak orantxe astindu du bandera gorria, hasi da beraz bigarren txanda, erreferentzia donostiarrek markatu dute, 20 minutu eta 37 segundokoa. Eta hementxe ditugu bigarren txandan lanean denak, 20 segunduaren zain, noski, irtera baliozkoa da, ea beraz nola moldatzen diren lauontziak, Orio jadanik estropadaren buruan, lutos gainera gaur Ibon Gaztañazpi Oriotarrak. Halaxe da, azte honetan Zigor Gazpio ordezkariaren aita hila eta haren omenez, arraunlari bakoitzak xingola beltza jantzi du, eta estropadari oso ondo ekin diotela dirudi, Oriotarrak. Itxasoari buruzko datu sorta ere hortxe duzue, eta bien bitartzen goikaldean GPS-ak markatzen diguna, Oriotarren errentatxoa da, segundo batera Elantxobe, Busturialdea Elantxobe, Lekitxarra 2 segundora, Santoña 3 segundora, hortxe da tartea, eta argi dago zein izango den beste ontzien erronka orain Orioren irtera hori alde neurrian hurbilean mantentzea, Oriotarren ontzia eustea alegia, Ibon. Bai, alaxe da, denek badakite Oriotarren ontzia azkar ibiliko dela, eta haien gandik gertu egoteak esan nahiko du, beraieke ondo dabiltzala. Hemen Elantxobeko gizonak, Josua Boitiz prestatzaile patroilanetan Iñaki Goikotxea xagua, eta aipagarria hemen Arrobiko ordezkaritza, ikaragarria. Eta etxeko gizon garrantzitsu batzuk joan dira, baina etorri dira batzuk ilusioa rekuperatu nahian, hortxe Bakeko lanetean gaurko honetan adibidez Luis Angel Salvador, Urdaibai Arronek artean aritutako gizonare bai, eta Arkaitz Olazar, aipagarria behar bada Ibon Gaztañazpi, hemen aritzea, beste Arron elkarte batzutatik pasa, eta azkenean arrauna nolabait modu garbi hitzaetzei gustatzen, beste irakurketa batzu dituelako, baina perezko hortan bizitzeko, disfrutatzeko, ez da, Ibon? Bai, alaxe da, Olazarriaz Portugaleten aritu zen, eta Lekitxarren inguruan zer esango du, 8 baja izan dituzte, aurten, estriborreko banda oso egia berria dute, 5 arraunlari falta zaizkie, estriborretik, eta Josua Boitizek esan digu, Gabonetan, inor arraunlari gabe zeudela ia, eta lan askorekin trenerua uretaratzeko ere. Eta ikusten ari garera, aurre denboraldi honetan, estropada osonak egin dituztela Lekitxarrek, eta niri iruditzen zait, Santurtziarrekin eta bar, playoff-erako hautagaiak izan daitezkela, hauek ere. Orioren errenta ipagarria da, 4 segundu jadanik Busturialdeari, Lekitxarrari 5, Santoña 8, eta Elantxobekoen kuadrilla
ikusi dugu, aipatuko dugu hauen arrobiko lana ikaragarria, hemen Oriotarrena orain, Oriotarren artean izugarrizko aldaketa izan da urte honetan, klubean, zuzendaritzan, entrenatzaile postuan ere Igor Makazaga, bigarren prestatzaile bezala ere hortxe da Mikel Portularrume Paorra, eta nolako itzenak hor barruan, Patoilanetan Carrillo, baina txato berezi hartua, Arkaitz Goñi, Javi Polo, Makazaga bera, aurreko lanetan milarez, ababorretik Paorra, Karballe da, hori kuadrilla, goren mailako izen asko daude hemen barruan Oriotarren tostetan, Ibor. Bai, San Miguel Ligan aritzeko ere, inoren inbidiari gabeko taldea, datu gitxa esan dezagun, iaz kontxa irabazitako 3 arraunlari, hemen daudela, Miguel Angel Milares, aurrokalari lanetan, Javi Polo, 5. estriborrean, eta kontran baborrean, Paorra, eta Goñi, Txato eta arraunketako Makazaga izen handiak dira horiek. Eta datu bezala esan dezagun, baborrean, zate baterako, Manuel Lasarte, Manuel Bentaz, eta Josu Indo, kanpoan geratu direla, datu bezala. Goi mailako arraunlariak alegi. Goi mailako arraunlariak eta ordezkoen aulkian ere, izen handiak. Santoñako entripulez ikusi dugu, hemen aldaketa nagusia Aparizio dugu, Aparizio prestatzaile bezala, eta Miguel Angel Urrutia, Pedreñan ere ibilitakoa, hori patroi lanetan. Eta Elantxobi buruz ere hitz egingo dugu, Elantxoben gara gaurko honetan, 25. edizioa du hemengo estropadak, baina erne orain Ziaboga garaian hortxe ditugu, eta Oriotarrek errentatxo ederrarekin ekin diote, 4:40 markatu dute, aurrez Donostiarrak 4:50, beraz, Lekitxarrak 4:45, Busturialdeak 4:46, Donostiaren aurretik maniobrak garai horretan, eta hori kontutan hartzekoa da Santoña, Santoñak 4:54 markatu du, Donostiarrak eta Zarautzek eginikoa baino pitin bate apalagoa, baina argi dago hemen bigarren txanda honetan maila badagoela, eta aipagarria Ibon Gaztañazpi, Busturialdearen Elantxo beren erantzuna. Demoraldi aurreko estropadetan ere txukun ikusi ditugu, eta harrigarria da nolako estropada egiten ari diren gaur estreinaldiko estropada honetan etxean. Bai, alaxe da, iaz KAE bigarren mailatik igo ziren lehenbizi kontara, eta bateletan dagoeneko Bizkaiko txapelketan 3. tokia lortu zuten, trainereietan 4. eta itxura oso ona dauka, eta esan dezagun, Elantxobekoen artean, 9 mutil direla, etxekoak, lehenbiziko edo bigarren urtea dutenak senior mailetan. Gero betikoak daude, Jon Egurrola, Patxe Egurrola, Ricardo Lamadri eta bar, baino arrobiko lanarekin ikusten dugu, lanean oso txukun ari dela, lana emaitzak ematen ari dela, eta, Elantxo beharren inguruan esan behar dean beste kontua da, trenerua, Amilibiaren, azken trenerua daramatela. Diamantea. Hori da, arrifora edo, kurbatura handia daukana aurreko brankan eta atzeko txopan ere bai, eta, nik uste dut, aurtengo udaran zerezan handia emango duen gaia izango dela. Jose Mari Peñak, klubeko ordezkariak, estropada aurretik horixe esan dit, lehen urtean estreinatutakoa, eta maila honean ibili zirela noski ontzi horrekin, eta fibrasko lehen ontzia, ontziola hortan, Amilibiaren ontziolan egindakoa, haiek estreinatu zutela baita ere, pentsatzazu. Eta 3 hamarkadatan ia, erabili. Beraz, inbertsioa egin bai, baina etekin atera ere bai gero. Etzaie txarra atera, eta treneru honen inguruan, esan dezagun iaz, Urdaibitarrekin ere izan zutela, polemikatxoa, Bermeotarrek trenerua eskatu ziotelako, haue, proba batzuk egiteko eta bar, eta, azkenean Elantxo beharrek beraiek egin zuten, eta ikusten ari garena, batetik egindako lana eta kuadrilaren lana, eta bestetik trenerua uztartuta, momentuz, emaitza paregabea lortzen ari dira. Hor da Orio, 9 segundu Busturialdeari, Lekitxarra 10, bigarren posturako Burruka, Santoña Urruti 26 segundora. Aurrera zara. Kaixo Mikel Ibon, egun presidente berriarekin gaude, Orioko presidente berriarekin. Konta iguzu, zen nolako denboraldia prestatzen ari zaete, aurtengoa, ARC batean? Bai, hori da, kai batean, hori da. Bai, lehen urtean, urte oso txarra pas egin duen, kategoria berrian gaude, eta, lehen bailen ja gora gidoltzekean, bai. Favorito nagusia zaete badakizu, ezta? Bai, hori da. Favorito etiketa hori, bagenekin jarriko egin duela. Normalian, azetiketan jeisteian, tripulazio guztik
bai hartzen dute etiketa hori, eta bueno, normaltasun oso hartu behar dago hori. Ibon, presidente berria zara, baina entrenatzaile berriak ere badituzu, ezta? Bai, dupla dakau, Igor Makazaga lehenengo entrenadorea moduan, eta Mikel Portularrume Paorra bigarrengo entrenadorea, egia esan lan izugarria egin oso gustua gaude, eta hemendikan babesa handia behantzako, eta aber geuderan jasotzen ditugun negun indako lan horiek, ez? Agian soberan dago galdetzea, baina zeuen helburuak zeintzu dira? Bai, hoi da, lehen urten uretan maila galdu genuen, pixkat hori, ez? Aber, gaigean berriro ere uretan maila hori berreskuratzea, ez? Bueno, gaurko estropadan ondo bidean zoazte, Bai, ematen du, aurreneko ziagoan lehenengo jiretu gehala, eta berrola bukatzen den, bai? Bale, sorte handia. Bale, eskerrik asko zuei. Oriotarren presidentea, epe berria, animo berriak eta momentuz hasiera ona Ibon Gaztañazpi. Orio buruan, 12 segundora Lekitxarra eta Busturialdea bi bizkaitarrak orleian, Santoña atzetik, tartea egin dute Oriotarrek eta normalean behintzat tarte hori oraindik gehiago zabaldu beharko lukete mirotzauntzeko. Gaina, beraien erronketako bat aurten horrek izan behar duela. Estropada bakoitzean, guztia eman eta naiz eta aurretik joan, goiko mailan hariko balia bezala, segi askotan, jakinarren erlojupeko lana egin behar izango dutela. Hasi dira jadanik maniobra egiten, Milarezek aurrekoak sartuko du, oraintxe sartu du arrontxekia, garbi aurretik Orio, Donostiarrek 10 eta 11koa markatu dute lan erditan, Oriok 26 segundu gutxiago, 9 eta 45koa. Bigarren posturako, Lekitxarra eta Elantxobe hortxe pare-parean, 9 eta 56 bientzat, eta pantailaren goikaldean laugarren kaletik Santoña, oraindik metro batzu falta ditu balizara hurbiltzeko, eta kontutan hartu behar da, bai Lekitxarrak eta baita Busturialdeak ere, Donostiarren denbora hobetu dutela, eta hobetu dutela nahiko nabarmen, 15 segundutan Ibon Gaztañazpi, asko da hori. Bai, hori ikeragarri da, lan erditan 15 segundo hobetzea, ez dirudi, alako aldaketa nabarmenik egon denik, ez giro aldetik, zaize aldetik, eta, horrek ni pixka bat harrituta edo Elantxobe Busturialdea ematen ari den, maila onarekin. Eta maniobra ostean Lekitxarrak bigarren toki hori hartu du. Oriok orain Lekitxarrari 13 segundo, Busturialdea 14, Santoña 42, lan erditan orain arteko 8 traineruen artean, Santoñak markatu du denborarik apalena, Ibon. Bai, alaxe da, eta danen ahotan dago, Santoña izan daitekela, arazo gehien eduki ditzaken trainerua, aurtengo urte honetan. Iaz, kae bat maila honetan, bigarren txandan aritu ziren, nik uste dut, iazko errebelazio edo sorpresa izan zela, Santoña sorpresetako bat behintzat, eta, iruditzen zait, bai taldea pixka bat aztertuta eta gaurkoa ikusita, arazo askorekin ibiliko dira kantabriarrak. Tartea zabaltzen ari dira Oriotarrak, 15 segundu Lekitxarrari, Busturialdea ere hortxe 15-16, Santoña 44 segundura. Aurrera zara protagonistekin. Hemen daukago Jose Mari Peña, bera da Busturialdea Elantxobeko ordezkaria, berria zaete maila honetan, iaz lortu zenuten igoera, zenbuzko denboraldia espero duzue? Espero du gure helburu esango lekidoi momentuen bigarren tandan ogoti, hor zinkatzen bagari ez, da hori esango lekide gure helburu. Herriko gazteak, herriko plantilla daukazu ez da? Bai, horrein momentuen daguz, 11 herriko mutilek 11 bertona zikue. Eta asko aldatu da taldea joan den urtearekin alderatuta? Ez, usten dute ogin zure barrizek 3. Eta traineruaren inguruan, zer esana emango duen Amilibaren trainerua? Guretzako igez ondo porta da, niko bandera irabasi du, eta ia urten baten bat usten bada. Nolakoa izan da aurreneko estropada hau, kae bat ligako aurreneko estropada antolatzea? Zemuzko esperientzia? Desberdine da esperientzia, porque horrein momentu indako lakon telebista. Aurrera guaztukin telebista orduen, neiko aldatzen daue telebista ogitzire,
dana dela urduriko tengari ez, da gehizen dagoetu papelonak inerri zen, da jenti posik geratzeko. Ondo da, eskerrik asko. Bai, zeuei. Jose Mari Peña, 10 urtez lanean, arrautzaleoko goan izango duzue Urdaibaiko arraun elkartean ordezkari bezala. Beste garai bazen, orduan elkarrekin, lehengo ontziak, baina orain elantxoben, neguan 200 biztanle inguru, Ibon Gaztañazpi. Eta jarraitu behar da hemen, arrobiko lanarekin. Bai, eta alde hortatik niri iruditzen zain ikeragarrizko meritua duen taldea dela, eta gainera eutsi egiten diote filosofia horri eta arro gainera. Hori jo buruan 16 segundo Lekitxarrari 18 Busturialdea, hori jo lan haundia egiten ari da, eraberritua Goitiberako aldila, eta arraunketari buruz ere Ibon Gaztañazpi antzematen dira aldaketa batzu. Bai, hor esan dezagu, Orion aldaketa ugari izan dira maila askotan, eta beste aldaketa nabarmenetakoa da. Orioren arraunketa klasiko luze hori, nolabait Igorrek alboratu egin duela, edo beste bat aukeratu nahi izan duela, emaitza oso onak eman dituena, eta argi eta garbi guztien da hor, horra milarez eskua, ez da? Ze eskolatik etorri diren, da zer ikasi duten hortik. Bai, hori argi eta garbi, Urdaibai erabili duen arraunketa da, Jose Manuel Francisco Castilleron eta Urdaibai erabili duena, eta nik uste dut pixka bat erreferentzia hori dela, toletak eta hurbildu egin dituzte, uretan baleike motzago izatea pasada, baina hor uretako lana aprobetxatu nahi dute. Momentuz gauzak txukundua Zoriotarrentzat, 14 eta 45 denbora, hirugarren Ziabogan, hor Donostiarrak 15 eta 23 markatu du, 37 segundo, hirugarren maniobra horretan Oriok Donostiarrari, eta hortxe dira lanean orain Lekitxarra eta Busturialdea, eta maniobra irteeratik, ez dakit baserri diot, urtetako itura, Ibon, parean irten direla, ez da? Bai. Bigarren posturako burruka izango dugula, azken luzean, Ibon. Bai, niri iruditu zait, Lekitxarra pare bat ozta lehentxeago sartu dela, batetik Iñaki Goikoetxearen trenirua zabaldu eginda pare bat metro, eta Elantxo Beharrek gehiago estutu dute, eta gainera, treneru berri honekin, guzti diotenez, azkarrago giratzen du. Erraztazuen handiagoa hor maniobra garaian, eta parean dira, Ibon. Parean dira. Eta errezeloa dut, bigarren Ziabogan ere Busturialdeak azkartxeago eman ote duen. Oriok 20 segunduko abantaila du, Lekitxarra berriro, branka sartu nahian Busturialdearen aurretik, eta Santoña atzetik, Santoña orain arteko referentzietan azkena da, minutu bateko atzerapenarekin izan ditugu ia, hirugarren Ziaboga horretan, eta hemen datoz Oriotarrak, argi dute gero, beste aurkari batzuk izango direla hirugarren eta azken txandan, Getaria, Kamargo, Ondarroa eta Santurtzi, eta orain estutu beharra dagoela errenta ona lortzeko, eta denboraldiko lehen norgehiagokan, lehen bandera irabaztea beti da garrantzitsua, eta Oriotarrentzat horrek ikaragarrizko balioa izango luke. Bai, alaxe da, ondo aztea beti da funtseskoa, eta orain nik uste dut Oriotarren helburuak izan behar duela, pixka bat tartea irekitzea, eta nola baiteko erosotasunez, arraunean eroso egin badaiteke pintzat, estropadak eta irabaztea. Eta erreferentzi modura, esan dezagun, Lekitxarrak, azkeneko urteabetan, Zuntzarrak, goiko Oliarrekin, Urdaibai, Kaiku eta bezalakoekin, 45 segundo inguru galdu dituztela esaterako, Donostiako sailkapen estropada, erlojupeko bat. Hemen ditugu beraz, Orio, Lekitxarra, Busturialdea, Donostiarra, gero Zarauz, Deustu, Hondarrin eta Santoña, baina kontutan izan ezaztu, Deustu atzetik aurrerako estropada handia egin duela lehen txandan, eta amaieran Zarauztarren aurretik sartu dutela branka Bilbotarrek. Eta erne orain Busturialdea berriro bigarren kokatu da eta Lekitxarren aurretik, hazen olako estropada auzoko bi arraun elkarte hauetako ordezkarien artean, Ibon. Bai, alaxe da, gainera badakigu, urtetan zehar beraien gora beratxoak ere arraun munduan hain doikoak direna izan dituztela, eta hor grina handia dago hor, segundo bakarra, baina bien artean pike galanta eta Elantxo Betarrentzat etxean Orioren atzetik bigarren egitea, ikeragarri izango litzateke.
Bagoaz berriro Sara Gandaren gana, Sara Gandara lankidea prest dugu eta beste protagonistekin. Alex Barainkarekin gaude, Lekitxarrako ordezkariakin. Bueno, lehenengo galdera ezinbestean egin behar dugu. Zeuen helburua zeintzu dira urtengo denboraldirako? Guri betikuk ez da, hor aurren egon, ia playoffeko burrukan sartun, lehenengo tandan utxibili, eta alden eto onduenen, eta posik amaitxu temporadia. Eta playoffetan norre ikuste duzu aurkari hor, agian kasu Santurtzi edo? Hori izan moten dagoela guaino para bat eskalo gehiago izan moduan, da Santurtzi, Geu, Zarautz, Donostiarra galde egon. Beti Kantabrupe beti iase pasatzen da, baina Elantxo bai, por supuesto. Lehia bizia gaurko estropadan? Gaur bai, baina gero aparte, arazuk ikutzen goz, ETB-ko zodeka 2-0 kaletik, eta olatu asko sortzen dago, eta normalin katamanak ondu bitxe egin, baina olatu sortzen dago, eta gehien bat irugarren kanpoko xagoetan, urten garin olatu asko sortzen dago, eta guztan megiztu dut, ez da gaitxunetat, asko molesten dago gure, oin guri, gero izango da, leku bariz, asko itxuria ez duatzen, kaleanak ez dira, asko molesten dago, hori zen fin. Alex, beti galdetze dut, bai, favoritoen inguruan, badakigu zein dan, Lekitxarraz gain, zau esai uste duzue? Betiko, mutin ikusten da hori zo, lapizka baratxo, baina, momentun, estropai behitu eta listo. Bale, eskerrik asko. Bale, zeueri. Bueno, hortxe da Lekitxarren eritzia, eta Oriotarrak bien bitartean estropada eremua zeharkatu eta bentsa datoz azken txampan 21 segundu Busturialdeari, Lekitxarra 24, eta goitik bera nagusi, bigarren txanda honetan Orio Liga hau irabazteko favorito nagusia, hortxe dira amaitu dute Oriotarrek, 19 eta 46 Oriotarren denbora, 50 segundu Donostiarrari, Ibon Gaztainazpi, asko da hori, eta Elantxo be Lekitxarren aurretik. Eko urbil ditugu biak, ea epaileek zer dioten, momentuz aurretik Garbi, Elantxo be, orain Lekitxarrak, 21 segundu eta begira. Pesoak altxatzen ari dira Lekitxoko gizonak eta ikusten da hor beroa izan dela estropada bi hauen artean Ibon Gaztainazpi. Bai, beroa eta azkeneko luzean Elantxo beharrek biren kale utzi, bigarren utzi eta lehenbiziko kalera sartu da eta lehenbiziko kaletik Argi eta Garbi sartu da, nik ez dakit zenbat diferentzia egon zen bi treneroen artean, baina, ez dakit, hor... Epaileen araberakoa da, orain beti erabakia, ez dugu ikusi banderatxoak astintzen epailea, hori argi dago, bukaera hontan behintzat, ez, eta amaieran aurretik Elantxo be, hirugarren hortxe izan dugu Lekitxarra, eta Santoñak azken tokian amaitu du norgehiagoka, denborarik onena beraz Garbi, Oriotarrena 19 eta 46, Busturialdeak 21 segundu gehiago, Lekitxarrak 25 gehiago, eta behin-behineko zelkarpenean bitxanda kontutan hartuta, orantxe Santoñak amaitu du, eta argi dugu Oriotarren nagusitasuna. Santoñak 21 eta 14 markatu du Ibon, eta denborarik apalena, eta zazpigarren behin-behineko zelkarpenean Hondarribia da, bat 0-6 sartu dio Oriok Hondarribiri, eta Hondarribik Santoñari oraindik beste 20 segundu. Pantailetan dugu zelkapena, ez dut uste tirabirarik izango dugunik, eta Orio lehen tokian, Garbi Busturialdea bigarren, gero Lekitxarra eta Santoña txanda honetan, eta bi txanda kontutan hartuta, erreferentzia Oriotarrek markatu dute, 19:46, etxean zaleen aurrean hor da, txalogarria Busturialdeakoen kronoa, 20:08, tartetxo bat berriro babes lehentzat, eta berehala gara, azken txandarekin Elantxo betik.